Egunon lagunak, zuekin egia ikastetxeko mozoilo irratia. Gaur, otsailaren 1 da astelehena eta 3. mailako ikasleak eskainiko dizuegu. Irratsaio hau lehenik Anek esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar Gotxon. Jantokiko menuaren berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digu usuek. Kirolak eta urtebetetxeak ere izango ditugu kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaeta egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredo buelta eman zion partidari. 2 gol sartuta Duriz penalti bat huts egin zuen eta epaileak etxeita egotzi zuen Atleti 8. dago sailkapenean. Gotxon, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokien. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea jogurra, madaria edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Ane, esango aldi guzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritako hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu usuek. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta bietatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak. Eta loroak erantzun zion. Zozo alakoa, lurrera joango naiz moko zautrera. Eta txiste ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Jerai. Gaur Jonen eta Maiaren urte betetzea da, 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak. Segi mozoilo irratia entzuten egunero. Gero arte Bonaparte.